Erromerire joatekotan, hemen Illorretan bakarrik, ala... Illorretan da gero Durangora. Durangora. Hemen Illorretan egoten zen bakarrik, San Isidro Gurrien eta Zamairetan zaberriak, gehiago ez. Durangora. Gero Durangora. Amasei urtean, hemen ditzen, padrilla, hemen Rosaritora, eta, bueno, eta gero, Gaur modure batzutan mendire, eta emilite asko baina... Eta Durangora nos jute zinen, San Antonioetan edo nos, erromerizera? San Antonioetan baten egiten zan gutxikite, orteño, txikite, baina zan orteño, da, hostin Durangon korruek gauten ziren filarmonikinak, gure denporran, Da, San Antonioetan joaten egiten zan, eta horretu batekia, zontxere hilarik, nire, eta Josebe, eta... Zalderbetan egoten zen bat jobibuek, eta musiki, eta gauz asko, egoten zan Durango ondo. Da, joaten egiten zan bakarrak eta hori esaten da moduen. Da, egoten ziren erretratuk eta hori ez ditzen goten. Baina bai, asko eta ziren, guri badi ez.